Euskal Herrian Zegama izkorri dugu eta Katalunian Oia de Nuria, hori da Oriol Cardona probako irabazleak helmugan bertan esan duena. Euskal parte hartzaileek sekulako maila eman dute Oiana Kortazarrek bereziki. Ustuta iritsi da Oiana Kortazar helmugara, baina pozik Oia de Nurian lortutako garaipenarekin. Estu hartu du Malen Osa oñatiarrak, begibistan 10 segundo eskaxera ere izan du, baina elgetarraren esperientziak gaztetasunari aurre hartu dio gaurkoan. Si os soy sincera, tenía muchísimas dudas sobre mí misma, sobre si aguantaría o no hasta el final en primera posición. Ia 2000 metroko goranzko desnibela duen maratoi erdia da Oia de Nuriakoa. Puigmal handia igotzen dute lehendabizi, eta ondoren gainez gain aritzen dira mendikorrikalariak Kataluniako Pirinioetako paraje ederretan. Hasi eta bukalen postuan egindu Kortazarrek 2 ordu eta 42 minutuko lasterraldian. Bigarren postu bikaina esan bezala Malen Osa oñatiarrarentzat eta podiumeko azken koska Nuria Gilentzat. Gizonezkoen mailan berriz jaun eta jabe izan da Oriol Cardona kataluniarra, erakustaldi eman du bere 3. garaipen erdietxiz Oia de Nurian. O sigui, el País Basc tenen Zegama i a Catalunya tenim l'Oia de Núria, i així ha de ser.